atorriñan, Nacho Hortik afaldu, atera parrandan, eta bueno, eta gaur guztia matea, ikusiko dugu, ber? Gero mendikan, kaldera nera. Bueno, ikusiko dugu, gero, irabazte madugu, batek daki, eta bueno, galtze madugu, ez da gertatuko, baina bueno, ikusiko dugu, ez da okagu planik orandik zehaztuta. Itxaropen guztiekin ikusten zaitut hartu. Irabaziko dugu, fijo. Ba, bat eta huts, eta listo, eta txera. Eta kopa gurekin. Oso ondo, azkarekan kondo pasen. Goizean etorri gara, bai. Goizean etorri zaitea? Bai. Eta bueno, zen planarekin edo zein duzu? Bai, egon gara Gran Viatik eta horrela jateko eta oraintxe bertan etorri gara ona. Ze jun behar ginen hotelera. Tambien kriston girua, eh? Hombre, fiesta handia. Eta gero partidera joteko azta? Bai, ja erosi guzarrera eta guzti. Eta zein zarro pentsu aukeraren bat ikutu? Ni uste dut aukerak badaudela irabazteko, baino... Ikusi beharko da, beratxiterrietan ikusi beharko da, denok partida ikustera. Ze maita aurre ikusten duzu? A ber, ausartu zaite. Ez dakit, bi bat agian, alabezentzat, bi bat. Eta kopa Gasteiza? Hombre, karo, kopa Gasteizera. Alberriz ere, erumat bero bezala, irri barre diontzita iparro ratza. Bagar, neko lasai esatu gara? Hor, gozaria hor kanpoan, terrazatxo batean, eta primeran, eta hori lasai, pizkana jaia berutzen. Hemen kriston girua, ez, ara bai di ontan. Bai, merezi du, hor lako gumateek merezi du. Gero, ze partida lasazte? Bai, noski. Eta, ze Gasteizea kopakin itzuliko gara? Noski horretan, etorri gara, ezta? Ez da gula galtzerik ez da egia, final bat galtzea dukagu, ostras. Eta mago dugu, seguro. Eta maiz bat, venga, izatuko izuen. Baitu bat? Bai! Hau erako? Eta gira, prorro eta penaltietan irasiko du, penaltietan. Hola, luzea baitzak, luzea partida. Emozio pixka jartzeko. Emozioa, bai, asko zobeto. Zuzte, zuzatu zu. Zuzte, ze maite maten dut. Ikuste dut bat eta bi irabaziko gula.